Eragile eta Akize arteko abiadura handiko trenaren proiektua dela eta zerga berri bat martxan jarriko dute. Hain zuzen iparraldeko 40 herritan bizi direnek ordaindu beharko dute. Eragile politiko zein elkarte batzuk jada beren haserrea adierazi dute zerga berriari begira. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan abiadura handiko trenari lotutako zerga berriaz gain, ostirala izan da asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Bordele Akize arteko abiadura handiko trenari lotuta zerga berri bat ordaindu beharko dute Ipar Euskal Herriko biztanle eta enpresek. Geltoki batetik, kasu honetan Akizetik autoz ordu bat baino gutxiagoan dauden herri eta hiri guztiei eragiten dien zerga da eta iparraldeko 40 herri daude hunkituta. On se trouve à moins d'une heure de Dax. Akizetik autoan oren bat baino gutxiago gaudenez ordaindu beharko dugu. Baina Hendaia esaterako ez da perimetroan sartzen. Ondoan dagoen Biriatu, bai, zer da hau? Dio Jangen Etxegaraik. Hendaia n'est pas dans le périmètre, mais Biriatu l'est. Ne me posez pas trop de questions. Zergaren geografia bat egin dute eta injustizia handiak dakartza. De la taxe qui a été fixée de cette manière, mais qui aboutit à des injustices énormes. Jangen Etxegarai Euskal Hirigun Elkargoko presidenteak begitxarrez ikusten du aurten plantan jarriko duten AHT-a diruztatzeko zerga berria. Injustua dela dio. La première taxe impacte les ménages. Biz zerga dira zehazki indiskriminatuak dio, bata familiei eta enpresei lotua eta besteak zuzenean enpresei eragiten die. Zerga bikoitza dute azken hauek. Et en plus une fiscalité injuste. 2023an 24 milioi euro bildu nahi dituzte zerga hauekin. Kade ingurumena babesteko elkarteak egungo tren linien modernizazioaren alde egin du abiadura handiko trenaren proiektuaren aitzinean. Eta bat egin du duela gutxi Irun, Baiona eta Bordeleko auzapezek sinatutako manifestuarekin. Alegia, udalerri horien artean dagoen trenbidearen modernizazioa premiazkoa dela adieraziz. Azken aldian Jangen Etxegaraik behin baino gehiagotan azpimarratu duen kontzeptua. AHT-ak denbora irabazteko geltoki gutxi izan behar dituela gogorarazi du. Eta ondorioz, ez Irunen eta ez Baionan ez dela geratuko eta abiadura handiko trenaren proiektuan irabazten den denbora erridikulua dela diote. Baiona Bordele egiteko diferentzia 2 eta 5 minutu artekoa izanen dela ohartarazi dute. Egun, 2 hiri hauen arteko distantzia egiteko abiadura handiko trenarekin oren bat eta 5 minutu litzateke. Baina Monde Marsanen geldituta 12 minutu gehiago, hau da oren bat eta 17. Si on s'arrête dans les Landes, les chiffres officiels de réseau ferré de France, c'est 1h17. Gaur egungo linien modernizazioarekin oren bat eta 19. Si on modernise la voie existante sans construire de voie nouvelle, c'est 1h19. Ça fait 2 minutes de différence. Gaur egun oren bat eta 50 behar da Bordelera iristeko Lapurdiko hiriburutik. Ondorioz proiektuak ez duela merezi ez kostuaren aldetik ez da ingurumenaren aldetik ere diote Kadetik. Aldaketa klimatikoaren aurkako neurri gisa saldu nahi digute tren hau, baina hori egungo bideen modernizazioarekin lortu daiteke lan berriak egin ordez, diote. Inutilement, en nous faisant payer à nous, contribuables, ordainarazi egingo digute zergen bidez eta ez da ekologikoa gainera, azpimarratu dute. Kadek azterketa independiente bat eskatu du egiazko kostuak ezagutarazteko. Helikopteroak desegin eta piezak berregokitu, hori da Optima Aero helikopteroen birziklapenean espezializatutako enpresa honen helburua eta Angelun instalatu berri da. Montrealen jaiotako enpresa honek iparraldean jarri du Europako egoitza nagusia, mota honetako lehena. Una dagoeneko piezak iritsi dira eta hemendik Europa, Afrika iparraldea eta ekialde hurbila hornituko dute. Inaugurazioan izan dira Airbus eta SAF Industri. Pozik azaldu dira iparraldeko industria sektorearentzat enpresa garrantzitsua dela azpimarratu baitute. Orain eginen dute Europan eta Afrikan. Eta importantea izanen da guretzat. Kasik 20
lanpostuak sortuko dute. Optima Hero izanen da aktore importantea iparraldean. De les faire démanteler, puis de revendre les pièces. Bezero partikularrak edota Airbus bezalakoak martxan dauden helikopteroen bizi ekonomikoa luzatzea eta piezen disponibilitatea areagotzea dute xede. Izan ere, industria aeronautikoaren karbono aztarnen 18% pieza berriak fabrikatzen sortzen da. Adibide gisa, Sur un 225, on va récupérer la boîte principale de transmission. 225 baten transmisio kutxa nagusi hartzen dugu, aztertu, konpondu eta liberalizazio dokumentu bat egiten dugu. Bere helikopteroan horrelako pieza utzita duen bezeroa bilatzen dugu eta prezio txikiagoan saltzen diogu berregokituta dagoelako. Aztertuta eta egiaztatuta dauden piezak dira trazabilitatearekin, Europako Aire Segurtasun Agentziak ziurtatuta. Indartzen ariten sektorea dela diote, izan ere, geroz eta sektore eta enpresa gehiago hausnartzen dute, nola jardun aldaketa klimatikoaren aitzinean, egungo erronkei egokituta. Arratsaldeon ikusentzuleko ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko unea heldu zaigu eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Eta lehenengo plana Aitorrek kontatuko digu. Bai, ala da, inoterik garaian gaude, badakizue, eta programazio bete-betea dugu asteburu honetan ere, eta horietako bat gaur bertan hasiko dena Hartzaro Festibala 26. edizioa du aurten, euskal kultura, dantza eta musika uztartzen dituen festibala uztaritzen, eta otsailaren 21 bitartean hainbat ekimen proposatzen dizkigutenak. Gaur bertan hasita, iluntzeko 8:30 Juli Rubalt, uste dut zuzen esaten dudala, kontzertu emango du urririk latxak gelan, ala nahi duten entzat, eta bihartik hasiko da norabait esatearen programazio zabalena, ez? Goizean, kaskarotak irtengo diralen aldiz etxe arrauntza auzoan, esan behar da, urte egiten duten bezala, joan den larumatean, Baionan ere egon zirela, eta urten gainera berritasuna handi batekin jurre. Lehen aldiz emakumeak, emazteak izango ditugu kaskarotetan. Orduetan aldiz, Hartzaro dantza urririk, larrain dantza ikasteko, eta Iluna Barrean, 8:30 kontzertua, Baigorriko, Gaitero eta Inkatus Orkesta, uste dut ondo esaten dudala, Arrautza Elizan 10 eurotan. Igandean, kaskarotak berriz ere kalera irtengo dira, San Michel eta Etxasia auzoan ibiliko dira 9:00, 11:30 Eraitze auzoan, eta bien artean 11:00 Urbegiren danborra da izango dugu, han ere kaleak alaituz zeinoterik giroan. Oso ondo, eta Uztaritzetik Biarritzera joango gara, eta nereak beste plantxo bat proposatuko digu. Bai, Biarritzera zehazki Atabalera, Zea Maisen kontzertua izango baita bihar, Aiora Renteriaren ahots ederraz zuzenean gozatzeko aukera beraz, Zea Mais talde bilbotarrak, Adore Kemena Kuraia diskoa aurkeztu ostean, birari ekingo diote, lanak 10 kantu biltzen ditu, taldearen azken 2 urteetako abestiez, eta inoiz entzunez diren beste 4 kantuz osatuta. Biarritzen ekingo diote bira berriari, eta ostean Madrilen, Oviedon, Frankfurten, Bartzelonan eta Berlinen joko dute besteak beste. Talde bilbotarrak 25 urte daramazki taula gainean, orain bira berria beraz, eta esan bezala Atabalen Biarritzen gaueko 9:00 goiti. Bueno, eta bukatzeko iauteri garaian gaudela, libertzimenduak ere hastear daude, eta hain justu igandean hasiko dira lehenengoak Lekornen. Goizeko 10:00 hasiko da hitzordua, hain zuzen Lekorneko plazan, eta ondotik Baigura ikastolak bazkaria proposatuko du. Jakin bar da, Lekorne ondotik otsailaren 19an Donibane Garazin iraganen Dilera, otsailaren 26an Donapaleun, martxoaren 5ean Baigorrin eta martxoaren 11an Azparnen. Ikusentzuleo kausa izan da guztia, gaurko saioa Zea Maisek Hendaian eskaini duen kontzertuaren irudiekin agurtuko dugu, eta gu itzuliko gara igandean astekariarekin. Bitartean, izan ongi!